Naiz eta jakin denborak aldatu egiten dituela tokiak eta jendeak. Eta batez ere, atsegin zitzaidan norbaitek halako gauza eder bat egin izana laguna posteko. Azken alegin hori egitera ausartu izan zirena berriz izaten saiatzeko. Esaten da fantasia errealitatearen oinarritzen dela, baina kontakizunaren legea eta egiaren parte bat zaili kontatzea. Hala behar du izan, bestela ez du funtzionatzen. Eta halase jakin nuen iturraren kontakizunak ezer gutxi zuela benetakotik. Miguel Elkoro Berezibarrek ez zekien ezer Peruko arteaz eta bestelako eskola bat hartu zuen oinarritzat iturria egiteko, neoklasikoa. Manuel Berriozabal Goiterren asmoa ezen batere romantikoa. Progresoan sinesten zuen Manuelek, eta iturria auzo hartako biztalen bizi baldintzak hobetzeko eraikiarazi zuen. Gainerako guztia jendearen asmazioa da.